ere Pello Otxandian horekin. Euskal Herria Bilduren programa zuzendariarekin Otxandian egunon ongietor Euskal Telebistara. Egunon, mi esker. Eta hasieratik gazteagatik, musukoen kontu hau hemen, kafe garaian behintzate bolo-bolo dabilen kontu hau da, apirilaren 20an desagertuko direla barruetatik ere musukoak pixkanaka bai behintzat. Zuze balorazio egiten duzu, apirilaren 20ko muga hori jarri izanaz? Bueno, nik uste guk hasieratik pandemiaren kudeaketaren kontu hontan zuhurtzia eskatu izan dugu eta kriterio zientifikoa pixkat jartzea ardigunean hartu beharreko erabakia baloratzeko orduan. Ematen du, badirudi, momentu hontan datuak onak direla, hobetzen ari direla, inzidentzia tasa, ospitalatzeak, ziutan dauden kutsatuen kopurua eta abar, eta beraz, badirudi, ematen du gutxienez, goazela pixkat pandemia joera endemiko bat hartzen ari dela. Eta beraz, logikoa da horrek, baldin eta evoluzio hori konfirmatzen bada, horrek osasun neurrien inguruan inpaktu bat izatea. Eta nik uste dut hori posgarria dela, hasi garela, ematen duela gutxienez hasi garela pixka pandemiatik ateratzen, eta horrekin batera datozen neurri berriak nik uste dut ondo torria diela. Beti ere zuhurtzia maila bat mantenduz. Aurretik ere sustoak akotxe artean 6. olatuarekin eta omikronen aldagai honekin hartutakoak bagara. Badago bestela sensazio bat ere zuhurtzia aipatzen zenuen eta segurtasun sensazio falsu bat ezote dugun izango beste behin ere, eta ze etorriko ote den hori oraindik hor dago, dagoeneko nahiko ahaztuta daukagu hori. Biztan da neke pandemikoa badago, eta jendeak 2 urte luzatu da, egoera hau, gogorra izan da, nik uste dut esperimentu sozial bat izan dela, eta ikusi da, gizarteak izan duela gaitasuna erantzuteko, eta hartu dien neurrien aurrean arduraz jokatu duela. Kasu batzuetan, instituzio publikoetatik planteatu den neurriak ere ez dira oso koherenteak izan, eta horren aurrean sortu da, nora ez maila bat momentu askotan. Momentu batzuetan ez da jakin, edo gizarteak ikustu dut ezekiela oso ondo ere indarrean zeuden neurria zeintzu dien, baina zorionez ematen du, egoera badoala hobetzen, eta beti ez zuhurtzia maila bat mantenduz, holako neurriak pixkate hartzen hastea, eta normalitate, kakotxen artean normalitate bateran zurbitzen hastea, nik uste dut neurri edo albiste hona dela. Hau, Pazko hasteko agendak ekarriko duen kontua da, baina gertuko agenda politikoari begira jarreta, bihar hitzordu handia, esango dugu, Gasteizko Legebiltzarra monografiko bat dagoelako, Ukrainako haren inbasioak eta ondoren etorri den gerrak eragin duen egoera honi begira egingo den monografikoari, eta bezperan behintzat esango dugu 2 mezu etorri direla, oposizioari bidalitako 2 mezu, bat entzun dugu Andueza jaunarena, esaten du diskurso demagogikorik ez duela nahi, ez lukela nahi behintzat, biharko osoko bilkura horretan, gobernu oposizio dikotomia ez da dela gerta esaten zuen, eta Azpiazu sailburuak ere beste horren beste, eskariei begira, errealismoren filtroti pasatako eskariek izan daitezkela. Nola joango da EH Bildu biharko hitzordu horretara? Nik uste dute gu demostratu dugula azkenengo hilabete luzetan arduraz jokatzen dugula, eta oposizio lanean arduraz jokatzen dugula, proposamenak egite ditugula, adostasun esparruak esploratzen ditugula, eta adostasun horiek posible direna iristen diogunean, adostasunak erdiesteko arazorik ez daukagula. Bagatoz, azken aurrekontuen inguruan akordio bat erdiestetik gobernuarekin, eta berriki hezkuntza hitzarmenaren inguruan adostasun politiko bat sinatzetik. Beraz, ardura nik uste dut denok eskatu behar diogula geure buruei, bai oposizioko alderdiek eta baita gobernuko alderdiek ere. Hori izan da, nik uste dut adostasunak eskatzen dienean edukia jarri behar diela mahai gainean. Adostasunak ez dira helburua. Akordioak tresna dira, eta edukia jarri behar diela mahai gainean. Eta zentzu hortan, uste du momentu hontan analisi bat egin behar dela. 2 urte daramatzagu nolabait salbuespeneko gora bat edo kudeatzen. Behin-behinekoa izango ote zen, esaten zen egoera bat kudeatzen. Pandemiak kolpatu gintuen, horrek kalte ekonomikoa ekarri zituen, eta horren aurrean hartu ziren salbuespeneko egoerak, emergentziazko egoerak. Gero gerra etorri da, Ukrainako gerra etorri da. Eta orain inflazioa 10% dago, eta horrek inpaktu handi badauka familien ekonomian eta enpresetan. Baina agian, hasi beharko ginateke barneratzen, hau ez dela behin-behineko egoera bat, baizik eta sartu garela
konbulsio edo gorabera ekonomiko handiko kontestu historiko baten. Eta beraz, ez dela aski emergentzia neurriekin edo neurri paliatiboekin eta strukturalak diren neurriak planteatzen hasi beharko ginatekeela. Etorkizuna prestatzen hasi beharko ginatekeela, etorkizun ziurgabe honi herri gisa gutxieneko bermeekin aurre egin ahal izateko. Zuk uste duzu biharko osoko bilkura monografiko horretan egiturazko neurriak planteatuko direla, ze Maialen Iriarte bera asteartean egon zen Urkullu lehendakariarekin, eta esan zituen edo eskatu zituen gauzen artean babes sozialerako neurria 250 bat euroko familia bono bat eskatu zuen, energia prezioaren ingurua, merketzearen inguruan ere badira iritzi asko, egiturazko izan liteken kontu bat eskatu zuen zerga sistema berritzaren aldetik, baina biharkoak akordioaren bidetik, baina edukitara etorrita, zenbango du zure ustez? Nik uste dut bi eremu daudela, jorratu beharrekoak. Bata emergentziazko neurrien inguruko eremu hori, eta horri begira EH Bilduk plantatuko ditu gutxinez 4 eremu, Bat, personak babesteko neurria behar dira, ekonomia babesteko neurria behar dira, enplegua eta soldatak babesteko neurria behar dira, eta ongizate energetikoa bermatzeko neurria behar dira. Berehalako neurriak. Neurri horiek ekarriko dutena da ingreso gutxiago, diru sarrera gutxiago eta gastu publiko gehiago. Esandakoa, 2 urte daramagu halako politika garatzen, halako neurriak implementatzen, Eta, beraz, estrukturala diren bestelako neurri batzuk hartzen ez badira, honek garamatza kontestu batera non zailtasun ekonomik egongo diren eta murrizketak etorri beharko diren. Hala ezin daitekelako segi bestelako neurririk hartu gabe. Eta beraz, horren parean, uste dugu, lehen esan dako analizitik tiraka bestelako neurri estruktura batzu planteatu behar diela. Eta horri begira, guk azkenengo egunetan planteatu ditu gutxinez 4 interbentzio eremu. Sektore estrategikoen gaineko kontrol publikoa behar da, eta hor sektore energetikoa sartzen da. 2, errentak bermatzeko eta babesteko neurri estrukturala behar dira. Akordio interprofesional bat beharko litzateke hemen gutxineko soldata baten inguruan, eta konbenio kolektiboetan langileen erosalmena ez dadin murriztu. Ze inflazioa egon da 10%, honek pobretze orokortu bat dakar halako neurriak hartzen ez badira. Behar da aberastasunaren birbanaketarako politika berri bat. Esandakoa, diru sarrera gehitzen ez badira, murrizketen garai batera goazelako. Eta beraz, bide hortan goaz eta gaurtik prestatu behar da, etorkizuneko eskenatoki horri dagokionez. Eta laugarrenik, behar dugu etorkizuna prestatu. Hau da, hau ez da egoera lehen esan dako, behin-behineko egoera bat. Inflazioaren oinarrian ez dago soilik gerraren inpaktu koiuntural bat. Badago, beste faktore estruktural bat, eta da, sartu gaelaia erregai fosil merkeen erregai fosil merkeak bukatu diren garai historika. Eta dakigunez energia guztiaren oinarrian dago, gure metabolismo sozioekonomikoaren oinarrian dago. Eta beraz, bagoaz konbulsio handiko kontestu historiko batera. Ziurgabetasun ekonomiko handiko kontestu batera. Eta ezinbestekoa zaigu gure ongizate egiturak birpentsatzea. Eta hori gertuko erakundetatik posible da, zaipatu dizkiazun 4 arditzatik 3 behintzat interbentzioa sektore energetikoan, Espainiako gobernuak errazago egin lezake behintzat, enpresak jakin batzuen begira jartzen baldin badara. Behintzat, errentaren birbanak eta bai egin liteke bertako erakundetatik, mundu mailako kontestu globala ere ezingo dugu hain gertutik erraz aldatu, eta orain, bigarren ez duiko guan zein esan didazun, baina hori ere gutxieneko errenta bat ere Espainiako gobernuak ezartzen du, lan munduan, konbenio hitzarmenak bertakoa dira, baina gainontzean. Zein neurritan eragin liteke hemendik eta zein neurritan dago, urrunago dauden beste erakunde batzuen menpe, zuk planteatu duzun eskema hori zabal? Bueno, bati helduko diot, eta da interbentzio, sektore estrategikoen interbentzioari, eta zehazki merkatu energetikoaren interbentzioari. Interbentzioa gauza asko izan daiteke, eta segurazki gauza askoren batura izan barko litzateke. Aste honetan, Radio Euskadiko mikrofonetan entzun dugu Teresa Rivera, ministroa, gauza zentzuzko bat esaten. Eta da, galdetu ziotenean energia berriztagarrien azpigituren gatik, eta zehazki parke eolikoen garapenaren gatik, eta horre sortzen duen erantzun sozialaren gatik, esan zuen, parke eoliko esortutako energia aprobetxatu beharko litzatekeela bertako komunitateen. Hau da, komunitatek eta udalek parke eoliko sortu duten energia
baliatzeko eskubidea beharko luketela, ez? Eta beraz, aldagai ekonomiko hori sartu behar dela ekuazioan. Nik ez diot hemengo agintari bati halakorik entzun. Eta esan behar dut, aitortu behar dut, abertzale bezala, ezin egon politikoa sortzen didala, Espainiako agintari batzuen hautan entzutea halako gauzak hemengo bertako agintari batzuetan entzuten ez direnak, ez? Beraz, hor adibidez badago planteamendu bat, ez? Eta momentuko erregulazioek eta momentuko marko legalek baimentzen dute, kasu honetan, enpresa pribatuek halako instalazioak egingo badituzte, aprobetxamentu bat egon dadin sortzen den energia horrena komunitateen partetik, ez? Halako politikak asko daude, zirrikituak asko daude. Eta agintari politikoen eta instituzio publikoen ardura da zirrikitu guztiek esploratzea, bi pedagogia egitea. Ez baita etikoa Iberdrola bezalako enpresa energetiko batek halako mozkinak irabaztea gizartearen pobretze masibo baten bizkar, eta hori esan egin behar da. Eta hiru, eskumenik ez dagoenean, gaitasunik ez dagoenean bestelako neurri batzuk hartzeko, eskumen horiek aldarrikatzea. Hori ere bada instituzio publikoen ardura. Zerga sistemari begira, edo diru bilketari begira, hobeto esan da, Jokin Perona izan zen atzo gurean, Gipuzkoako Foru Aldundiaren finantza eta ogasun foru diputatua, eta bide horretatik diru bilketari nola eutsi, nola areagotu, bakoitzaren kontzientzitan eraginaz ere, hauxe utzi zuen galdera. Iruzurraren inguruan eta pixkat zerga kontzientziazioaren esparruan, iruzurra saiasteko zein ekimen edo zein zutabe ulertzen dituen berak direla garrantzitsuak kontzientziazio hori, gizarteko kontzientziazio hori lantzeko eta benetan lurralde aurreratu bat izateko etorkizunera gira. Bueno, nik uste dut lehenengo eta behin kontzientzia hartu behar dugula lehen esandako horrena, ez? Bagoaz garai berezi batera. Bagoaz baliabide ekonomiko urriko kontestu batera eta inbertsio eta gastu publikoko behar handiak egongo diren kontestu batera. Horrek behartzen gaitu lehengo eta behin gastu publiko eta inbertsio politika berri batera. Hau da, ondo fokalizatu behar dira lehentasuna non dauden. Eta errentagarritasun sozial handieneko lekuetan, eremuetan jarri behar dira lehentasunak gastuari eta inbertsioari dagokienez. Eta behartzen gaitu noski diru-sarrerak igotzera, ez? Hemen dilema baten aurrean gaude, eta erabaki batzuk hartu beharko dira, eta hortarako debate batzuk egin behar dira argi eta garbi, eta momentu eritsi da gauzak argi esateko. Hemen, segurazki bago bidegurutze batean, eta bidegurutze hori da, etorkizunean izan nahi dugun estatu batuen ongizate eredua, edo herrialde nordikoena. Eta hori, debate hori egin behar da ondorio guztiekin. Eta planteatu behar diren, abarastasuna sortu eta banatzeko politikak, izan behar dira koherenteak hartu nahi diren edo planteatu nahi diren norabidekin, ez? Ni hasiko nintzateke pedagogia hau egitetik, gizartearekin. Errealitatea azaltzetik jendeari. Eta esatera zein den datorren panorama, beldurra sartu gabe, kontua ez da jendeari panorama beltz bat marrastea, baina bai egia esatea. Badakizkigu gauza batzuk, badakigu baliabide fosil merkeen aro historikoa bukatzen dela, eta horren inpaktua zein izango den. Prestatu gaitezen. Prestatu gaitezkeelako. Etorkizuna ezpaitago idatzia eta moldatu daiteke eta herri gisa prestatu gaitezke resilienteak izateko halako testuinguru bate, baina egia esan behar da. Eta esan behar da, debate bat egin behar da, ze nahi dugun, ez? Eta horren araberako erabakiak hartu. Eta pedagogia egiteko modu bat ere bada, adibidez, galderak egitea geure buruari, eta da, hori kompatiblea da, hau da, jendeari diru-sarrerak egitzeko planteamendu bat egitea eta ebasio fiskalen inguruko pedagogia bat egitea, kompatiblea da, adibidez, momentu honetan Donostin planteatzen den sur parke artifizial baten inguruko proiektuarekin. Hau da, ze input ematen ari gara gizarteari halako inbertsio politikoa posible dela esaten dugunean. Ze ari gara esaten ari garena da, honek mugagabe jarraitu dezakela. Horrela, ez, eta baliabideak mugagabeak izan daitezkela momentu baten, eta halako inbertsio politiko bat, halako inbertsio bat, halako proiektu bat, permititu diezagikugula. Eta iruzurra, esaten zuena, diru-sarrerak igotzu iruzurraren inguruan egin behar den osnarketa hori? Horren inguruan egin behar da, nik uste dut, ariketa zorrotz bat, ez? Gaizki ikusia beharko luke, ez? Iruzur fiskala egotea, ez? Baina hori nola, pedagogiari nola egiten da? Esan ez, halako kontestu historikoan behar ditugula baliabide ekonomikoak, ongizate egitura hauek bermatzeko,
behar dituen eraldaketa prozesuak egiteko asko baitira, ez? Eta hortarako inbertsio politika potentea behar delako, lehentasunak ondo fokalizatua egongo direla, eta bar, ez? Horako pedagogia batekin, bagian, jendeak barneratuko luke, ez? Beste herrialde, Europako herrialde batzutan, kulturalki horrela dena, ez? Eta ez dela etikoa, ez dela onargarria, insolidarioa dela, eta ez dela inolaz ere aberkidei edo herrikidei errespetuzko jarrera bat alako praktiketan erortzea, ez? Agendari begira gauden honetan, gaurko agendak ere Gasteizko Legebiltzarrean badauka hitzordu bat, bozketa bat bai behintzat, hezkuntza legea idazteko, oinarri horien inguruko akordio bat badenez, hori bozkatuko da Gasteizko Legebiltzarrean, eta lauko akordioa da, ez? 180ko babesa lortuko duena Gasteizko Legebiltzarrean esan bezala, eta 6 hilabeteko lanaren fruitua da, ez dago izetik gaurera lortu den zerbait, baina oraindik ere arantzatxo batzuk badauzka sindikatuetan, ezinegon bat badago, EIGen ere entzun izan dugu, gurasoen elkartean ere, akordio horrek dionaren inguruan, ez? Adostasun zabal horretatik, baina politikoa den adostasun zabal horretatik, haientzako, sindikatu batzuentzako behintzat, edo eigerentzako, guraso elkartearentzat, mezua zein da? Mezua nire ustez da, adostasun politiko honek aukerak ireki behar dituela, aukera ireki behar duela, eztabaida eman dadin eremu sozial baten, non beraiek parte hartu behar duten, beste batzuekin batera, ikusi dadin akordio politiko honek zepa bezmaia daukan, eskola komunitatean, eta planteatzen badira beraien partetik ekarpenak, ez? Nolabait aldekotasun handia irabazte dutenak, alderdi politikoek konpromiso hartu behar dutela legearen eztabaida prozesuan ekarpen horiek emendakin bidez integratzeko, ez? Gero, bestalde, guk hasieratik esan dugu hitzarmen batek eta lege batek ez dituela erantzun guztia ekarriko. Lege batek ateak ireki behar dituela. Eta gu gure buruari egin diogun galdera, hitzarmen hau ontzat edo jotzeko orduan, izan da zein ate irekitzen zituen, ez? Eta gutxienez bi arazo edo bi gai estrukturaletan guk uste dugu ateak irekitzen dira. Bat euskararena da. Eta ez dago murgiltze eredurik, ez dago aipameni murgiltze ereduen inguruan. Baina nik uste dut, ukaezina dela, dagoen planteamentuak hizkuntza ereduen paradigma gainditzen duela. Eta aukerak eta bideak irekitzen dituela, ikastetxe bakoitzak murgiltze prozesuak egin ditzen. Eta hor sindikatuek eta hezkuntza eragilek badukate papeloa jokatzek. Oso zilegi da akordio politikoen inguruan, zure jarrera agertzea, kritika politikoa egitea, zilegi izateaz gain ezinbestekoa da. Baina nik uste dut, eraikuntza garai baten gaudela. Eta bakoitzak, ebaluatu behar duela, ikusi behar duela, kritika politikoa egiteaz aparte, zer eskaini dezaken eraikuntza prozesu honetan, herri eraikuntza prozesu honetan. Alderdi politiko badaukate zer eskaini, adibidez, udalgintzaren bidez, irekitzen dira aukerak hezkuntza proiektuetan eta eragiteko. Eta eragileek eta sindikatuek badaukate. Sindikatuek egin dezaketena momentu honetan da, beraien afiliazioaren bitartez hizkuntza proiektu horiek, eskolaz eskolako hizkuntza proiektu horiek, murgiltze prozesu horiek garatzen direla bermatzea. Eta ebaluazio mekanismoak eskatzea. Eta betetzen ez diren kasuetan salaketa politika bat egitea. Eta bigarren gai bizkat gako bat, ez? Egon dena, dagoena akordio politikoan, segregazioaren gaia. Bueno, ELA entzun dugu, adibidez oso kritikoa izaten hezkuntza hitzarmenarekin, baina ELA, Kristau Eskola elkartean lehen indar sindikala da. Eta beraz, konbenio kolektiboa negoziatzen ditu patronalarekin. Negoziazio hortan ELAk jarriko balu ezinbesteko baldintza bezala segregazioaren kontrako politikak martxan jartzea Kristau Eskoletan, nik uste du presio mekanismo importante bat izango litzateke. Eta hitzarmen honek baliabideak emate dizkio ELAri halako eraikuntza lan baten, halako bide baten, tresna berriak izan dizan, beralde. Eta zuk uste duzu orain dagoen akordio hau, 180koa den akordio hau, legea idazten hasiala mantenduko dela, ze egon dira bi momentu, zuzenketa aurkeztu ziren momentua, EAJak eta PSek elkarrekin aurkeztu zituzten, baina horrazkenengo momentuan txispaso bat egon zen, eta itun hau plazaratu aurreko momentuan ere, Alderdi Sozialistaren eskutik berriz ere, egon zen beste txispaso bat, eta kinka batean egon zen, edo bintzat, ala ikusi zen, azkenen akordio egon baldin bazen ere, ez? Alderdi Sozialistarentzat gauzak oso argi, behar bezain argi badaude, esaten duena itun honek argi dago epe luzen ere mantenduko da, lege idazten denean?
Bueno, ikusi beharko da, ez? Normala da, egotea desadostasunak eta momentu kritikoa negoziazio prozesuetan, ez? Nire ustez gakoetako bada, hau irekia eta publiko izan dadila, eta gardena izan dadila prozesua. Hau ez dadila mugatu alderdien arteko eztabaida pribatu eta sekretu batera, ez? Eta zentzu hortan, nik uste dut oso importante dela momentu honetan akordio politiko hau plaza publikoan jar dadila. Eta habilitatu dadila espazio bat, hezkuntza eragileek eta gizarteak oro har bere iritzia eman dezan, ez? Eta hortik aurrera, legearen eztabaida izten denean, egon dadin nolabait marko bat mahai gainean eta interpelatzen dituena, ez, alderdi politikoa. Nik uste dut, normala denez, akordio guztietan badago ambiguotasun espazio bat, ez? Ambiguotasun kalkulatu bat. Bestela oso zailak direlako edo imposiblea direlako akordioak. Baina orain legearen eztabaidan momentua iritsiko da argia jartzeko eta zehaztasuna emateko, ez? Eta hizkuntzari dagokionez biztan da alderdi sozialistak gauzak ez dauzkala argi. Ez dauzka argi, esaten duenean hiru hizkuntza behikularrak izan behar direla, hori esaten duenean ez dauka oso garbi zer den plantatzen dena, ez? Eta hemen nik uste dut hizkuntzari dagokionez garbi hitz egin behar dela, ez? 82an hizkuntza paktu bat egon zen. Eta hor esaten da legeak bermatu behar duela, herritar guztiek daukatela aukera bi hizkuntza ofizialetan ezagutza praktiko aski izateko. Daukagu 30 urteko esperientzia hizkuntza legeekin, eta demostratu da A eta B ereduek ez dutela helburu hori erdiesten. Eta D ereduak ere ez kasu askotan. Beraz, bi aukera daude, garaiko hizkuntza paktuari uko egiten zaio, baina orduan esan egin behar da, eta argi esan behar da. Eta esan behar da, ontzat jotzen dela, hemen, batzuek, herritar askok, ez dituztela bi hizkuntza ofiziala menperatuko. Baina hori, garaiko hizkuntza paktu bat apurtzea litzateke non alderdi sozialista egon zen. Eta lehen, zuzerrek esan duzu, murgeltze eredurik ez da izango, Bilduren abia puntu hori zelako, B2 maila bermatu beharko da bi hizkuntza ofizialetan. Horrek, nahiko euskaldunduko duzure ustez Euskal Eskola? Bueno, B2 maila, gutxienez, B2 maila helburu bezala jartzea da Euskararen gizarte erakundeen kontseiluak bere garaian egin zuen proposamenak planteatzen duen helburu bat, ez? Nik uste dut, helburu bezala ondo dagoela. Hau da, beteko balitz, eta hori apustua noski, bete dadila, ze legeak ez dira egiten ez betetzeko. Gertatzen da, legeak ez dira betetzen, ez? Kasu ez gutxitan, baina kasu hontan, legearen aurretik badago hezkuntza hitzarmen bat. Guk askotan esan dugu hezkuntza hitzarmena kasi legea baino importanteagoa dela, ez? Nolabait bilatzen delako adostasun politiko eta sozial bat etorkizuneko hezkuntza sistemaren bizio partekatu baten inguruan eta baita helburu zehatzen inguruan, dela segregazioa eta dela euskalduntzea, ez? Helburu hori jartzen bada, estatuakoa. Da, jar daitezen mekanismo baliabide aski eskoletan ikastetxe horiek hizkuntza proiektua garatu ahal ditzaten, beti ere beraien ingune soziolinguistikoaren arabera edo egokituak, beraien soziolinguistikoa, baina helburu horiek bete daitezen. Eta jarri behar dira ebaluazio mekanismoak hortarako. Hori guzti hori egiten bada, nik uste dut aurrerapauso importantea dela euskalduntzari dagokionez eskolaren eremuan. Baina hemen bi gauza esan behar dira. Bat, prozesu horrek eskatuko du eragile askoren bultzada. Hortarako behar dira irakasle motibatuak, behar dira guraso motibatuak, behar dira ikastetxe aldunduak, behar da hezkuntza ez formalaren parte hartzea baita ere prozesu horietan. Eta hortan udalgintza badauka paper importante bat. Eta bi, esan behar da, eskolak soilik ezin duela. Eskolak soilik ezin du, eta beraz segurazki ordua iritsi da hizkuntza politika berri baten inguruko eztabaida parez pare irekitzeko. Aurten beteko dira 40 urte Euskararen legea egizela, eta segurazki lege horri ere iritsi zaio momentua errebisio sakon baterako. Azkeneko kontu bat atera nahi nizuke bukatu horretik, soldaten eguneratzenen inguruan ere badagoelako, eztabaida bat, Mitxel Akuntza gainera entzun dugu lehenago helaren idazkari nagusia, errenta itun bat proposatzen da, inbat esparrutatik, Azpiazu sailburuak berak ere, ez hainbeste KPI-ari begiratzeko, uneko 10 soldaten eguneratza, baizik da errenta itun baten bidez, azpiko inflazioaren araberakoa da nahiko luke Jaurlaritzak, uneko 3,4 bueltan dago hori, eta Bilduri begira elak dio, borroka sindikaletik urruti dagoela, edo bintzat interes horiek ez dituela defendatzen. Zer esango zenioke Lakuntzari? Ez dakit oso ondo guk egin dugun proposamena irakurri duen edo aintzat hartu duen. Guk soldatak eta errenta babestu behar direla diogunean, batetik esaten duguna da, hemen dualizazio bat gertatzen ari dela soziala eta lan merkatuan. Hiperinflazioarekin
horrek sortzen duen desberdintasun sozialak areagotuko direla. Eta beraz, hau dela errealitate bat ezin duguna permititu. Ekonomia konbentzionaletik edo inflazioari aurre egiteko planteatzen diren neurriak, hau da, oferta politikak, oferta bultzatzeko politika eta demanda gutxitzeko politikak, bestelako neurri estrukturali gabe, eramango gaituzte gizartaren pobretze masibo batera. Eta guk uste du hori zinduzagula permititu. Eta beraz hemen, neurri importanteak hartu behar direla. Zeren arabera egokitu behar dira orduan soldatak? Guk uste du gutxienez behar dela salario minimo interprofesional inguruko akordio bat, eta igo egin behar dela, zera hori, gutxieneko soldata hori. Bestela, bagoazelako erosalmenaren berakada handi batera, hau da, gizarte sektore askoren pobretzen masibo batera. Eta bi, konbenioetan soldatak igotzeko eta erosalmena galez dadin akordia behar direla. Eta hortarako, modago 2017an egin zen akordio interprofesionalaren esperientzia, garatu gabe dagoena. Erreforma legalaren, erreforma laboralaren testu inguruan ikustu dut alderdi politiko guztia Euskal Herrian adierazi dutela hemen bertako negoziazio, konbenia negoziatzeko esparrua blindatu behar zela, eta hori izan da aldarrikapen nagusietako bat. Bueno, orain, igual, momentua iritsi da, hori martxan jartzeko, hori operatibizatzeko eta ikusteko Euskal Herrian ze akordio diren posible ez dadin gertatu gizartearen pobretze masibo bat. Bukatzeko Txandino jauna, etxeko lana, Bingen Zupiria bihar gurean, Eusko Jaurlaritzaren kultura eta hizkuntza politikarako sailburua, korrika betean gainera, atzo lekuko eraman zuen, sailburua berak, gobernu bozera maila ere bai, harentzako galdera bat. Bueno, Bingeni galtuko niokena da, eta haren pixkate hitz egin dugun gai bati tiraka, hezkuntza akordioa egin da. Eta demostratu dugu, herri bezala, gai gatazkatsu baten, posible dela adostasun handi bat. Eztabaida hortan, ardatzetako bat euskalduntzea izan da. Eta, horren baitan ere, lortu da adostasun bat, eta badago gaurko pixkat egoeratik jauzi kualitatibo bat emateko borondatea. Baina, esan dakoa, ez da aski. Hezkuntzak edo eskola soilik ezin du. Eta galdera ingo niokena Bingen Zupiriari da, ia ez ote duen uste, ezote den iritsi, hizkuntza politika berri baten inguruko adostasun politiko zabal bat saiatzeko. Hezkuntzan ez bezala, ematen du euskalgintzan, gizarte eragien artean, badagoela adostasun zabal bat, euskalduntzearen egoeraren inguruan, eta eman beharreko jauzi kualitatiboen inguruan. Beraz, lan hori aurreratua dago. Kontseiluak batuz proposamenaren bidez, edo prozesuaren bidez, adierazi du badagoela gizarte erakunde askoren babesa, baina agian segurazki momentu honetan beharrezkoa da horrek izan dezan plasmazio bat eremu politikora, Eta beraz, ez ote duen uste momentua iritsi dela Euskararen legearen berritze prozesu baterako, eta prozesu hori abiatu behar ez ote den. Hori bihar Zupiriarentzat galdera izango da. Pello Txandino, estimatu da Euskal Telebistara etorri zara, nahi duzun arte, eskerrik asko. Mi esker zuei. 10:10 minutu jaun Andreo.